Nere izena Andoniana Bitarte da, eta Xenon Computerretik nator, hori da nere enpresa, eta gaurko gure helburua da, pixka bat, IMT Lazarus aplikazioaren nondik norakoak pixka bat ikustea, beti ere gurasoen ikuspuntutik. Bai? Suposatzen da guk badaukagula, bueno, suposatzen da ez, ala da. Aplikazio honekin daukagu pixka bat gure seme-alaben jarduera gain begiratzeko aukera, hortarako da tresna hau, eta pixka bat ikusiko dugu zeintzu diran oinarrizko aukerak, zer posibilidade eta ze aukera eta ze tresna eskaintzen dizkigun, eta gero, pixka bat zuek salseatzen askoz ere gehiago sakontzeko aukera eukiko duzue. Bai, hau da, ordu beteko saioa daukagu, eta nik uste dut pixka bat gainetikan ikusiko ditugu ze aukera dauzkan, baina hoxe gero zeuek askoz ere gehiago sakontzeko aukera eukiko duzue. Bai, tarteka, bueno, ikusiko diazu, esan dakoa, nik tarteka burua bihurtuko dut beste pantalla ikusteko zuek txatean ze jartzen diazuen. Eta bueno, bai, guain denak baiezkoak dira. Bai, ondo dabil, vale, fenomenoa. Bueno, lehenengo tamen, ja pantailan ikusten dezue Lazarusen pantalla nagusia, ni oaindikan ez naiz zeharo lasaitu. Orduan, elbidea, bi aukera daude, eta ez dakit zuek zenola sartuko zeaten. Hor jarri dizkizuet biak. Ni sartzen naiz nire Google kontuarekin ja sarbidea daukat plataformara. Baina nahi Javierrek esan zidanez, Javier Etxeberriak esan zidanez, daukazue guraso bakoitzak daukazue erabiltzaile eta pasaitza eta horrekin sartze zeate. Bai, ni bestela, behin hemen nagoela, hemen acceder con Google ematen baldin badiot, aterako zait nire kontuarekin sartzeko aukera, nire kontu personalarekin sartuko naiz, eta behin horrekin ja, identifikatuta nago, eta ikusten dezu ja, sartuta nola nago. Bai, bi helbideak esandakoak dira my.imtlazarus.com, eta hori da pixka bat orokorra, bai, eta bestea da, ja, zuen ikastetxeari lotuta, txingudibhi.imtlazarus.com. Bai? Hor da euskatzue, baina, bueno, erresa da, imtlazarus.com, horretikan mai, edo bestela txingudibhi, gogoratzeko ere erresak dira. Bai, oain kendu ingo ditut, ze hor, pantailan, enbazu besterik ez digute egiten. Bai, behin hemen sartuta nagoela, guazen ikustea, hasieran lehenengo eta behin sartu zeatenak, pentsatzen dut gehienak holaxe izango dela, holaxe izango da, zer da egin behar dugun lehenengo gauza, pasaitza aldatuko dugu. Zergatikan, denek hasiera baten uste dut pasaitz berdina daukazuelako. Bai, orduan, ezkerreko panel hontan, hasieran, bueno, segurazki denek daukazue panela agertuta desagertu egiten dela ezkerreko zutabe hontan. Bai, mira, gero ikusiko dugu, baina oraintxe nik hori desaktibatu egingo dut, eta gero berriz ere ikusiko dugu. Ziurrenik denek horrela daukazue, gainera jarriko dizuet, erresago ikusteko, txen pixka bat, nire arratoia ere, markadorearekin jarriko dut, horrela hobeto. Bai, orduan, hemen ezkerreko zutabean, arratoia jartzen detanean, ikusten dezute daukagula, kontrol panela eta konfigurazioa. Bai, konfigurazioari eman ezkeo, ikusten dezute daukagula, nire kontua, iragazkiak, zereginak, eta talde dinamikoak. Nire kontuari ematen baldin badiogu, hor nire kontua aukerari, dauzkagu hemen lau fitxa edo lau atal bezala, baten daukagu izena nire kontua eta bar, eta ez dakit berez zein hizkuntza daukazuen, baina noski euskeraz egingo dugu, orduan hemen daukazuen lehenengo eta behin hizkuntza aukeratzeko aukera. Bai, euskeraz etxuko gea, euskeraz nahi baldin mazue euskeraz, gaztelaniaz nahiago baldin mazue gaztelaniaz, baina bueno, saioa euskeraz egingo dugunez eta nik euskeraz daukadanez, aukera guztiak euskeraz ikusiko ditugu. Eta ikusten dezuenez ere, bigarren atalean, daukagu pasaitza aldatu. Bai,
hemen egin beharko zenukete aldaketa hori. Hau da, lehenengoan pasait zaharra edo honezkero daukazuena, Javierrek pasasi zuena, gaina naiz ikusten PDF-an, PDF-an pasasi zuela, bueno, gaina jartzen ditu orain, denek ez daukatela berdina, baina antzekoa bai, hau da, bata bestearena zein den jakiteko nahiko erreseukiko zuen, bueno, kontua da, komeni dala, segurtasunagatik, hemen pasait zarra jarri, eta zuek, gero, beste pasait berria, noski beti ere errepikatuta, badakizue pasait berri bat definitu behar degunean, beti ere izaten dela, bi aldiz sakatzea pasait berdina, eta gero, hemen eskubitara, tikaren botoi berdeari eman da, hori horrek aurrera egingo luke. Bai? Oantxe jartzen diazu, gurasok ez dute talde dinamikoak ikusgai. Bale, beraiek ez dituzte talde dinamikoak ikusten. Bale, orduan talde dinamikoena, bai, hoxe, irakaslena da. Ikusten dezuen bezala, ni hemen nago nire erabiltzailearekin nire profila da gainbegiralearena. Bai, zuena gurasoena izango da, eta horrexegatik ez dezute nik dauzkadan gauza batzuk, aukera horiek zuek ez dituzu ikusiko. Baina hoxe, Javier, holakotan deskuidatze baldima naiz eta zerbaitetan hankasartze baldima dezu, eskertuko nizuke ohartaraztea, zenik gurasoen profilean dauden aukera guztiak ere ez ditu kontrolatzen, hau da, ez dakidena zehazki zeintzuk ez dituzten eukitzen gurasoek. Bueno, kontua da, alde batetik orduan batez ere hizkuntzarena gogoratu, eta bestetik pasaitza aldatzearena. Gero hemen dauzkagu, hobespenak eta hau, oraintxe ez dizue gauza askorik esaten honek, baina hori da pixkat gehiago, irakaslei begira gehiago, zer da pantalla bakoitzaren erabiltzailea nola ikusi nahi dugun. Bai, orduan, irakasleek eta administrariek edo gainbegiralek pantalla asko gainbegiratzeko aukera daukatenez, orduan importantea da nola identifikatu bakoitza jakiteko zein ikasleri dagokion bakoitza. Baina zuen kasuan, zuen seme-alabenak bakarrik ikusiko dituzuenez, ez dezute inundik inoa horrenbesteko pantallarik eukiko. Orduan, hau, honek ez dauka horrenbesteko garantziarik, eta hor, are eta gutxiago. Orduan, esandakoa, hizkuntza eta pasaitza, eta horrekin, nik usteet, nahikoa eukiko genukela, hemen konfigurazioari dagokionez. Bai, hori alde batetik. Bestetik, eta ja, hasieratik esan dizuet. Ezkerreko zutabe hori beti dabil, agertu eta desagertu, eta nola esten oso zabala, eta nahiko gomendagarria da hor finkatzea. Hori egiteko ez dago aukera hemen, hau da, zutabean bertan ez dago, baizik eta pantailaren beste muturrera joan da, hemen goian eskubitara, daukagu nolabaiteko barita hau edo gorriz dagoen hau, eta horri eman ezkero hemen dauzkagu baitare ezarpen batzuk, eta hemen lehenengo botoiari eman da, giltza edo horren botoiari lehenengo aukera da. Hemen esaten duna menu nagusia kolapsatuta. Bai, hau desaktibatzen baldin badugu aukera hori, zutabe hau ja beti pantailan eukiko dugu beti biztan. Bai, orduan hau ere nik uste gomendagarria dela, eta gero gainontzeko aukera horiek aurrerago gogoraraziko dizkizuet, ikusten degunean pixka bat zer dian botoi hauek, baino gurasoen ikuspuntutikan ez dira oso erabilgarri, ze askotan botoi hauek irakasleek ikasleekin lanean ari dienean, ordun izaten dira interesgarri botoi hauek, eta zuek gehienak ez dituzue erabiliko. Bai, ordun, hau ere kendu ingo dut, eta hasiko gea ja pixka bat honekin martxan funtzionamendua ikusten. Bai, ezkerreko zutabe ontara, menu nagusi ontara jungo naiz, eta ikusiko dugu lehenengo eta behin daukagula kontrol panela. Kontrol panel hontan guk ikusiko ditugu gainbegiratzeko dauzkagun gailuen pantailak. Bai, hau da, zuen seme-alaben pantailak. Seme-alaba bakarra baldin maukazue, arena, bi baldin mauzkatzue birena, hiru baldin mauzkatzue hirurena. Bai, egia esan ere, ez dakitzue guraso bezala hemen dauzkatzuen taldeak
nola agertzen zaizkizuen, edo zuzenean agertzen zaizkizuen zuen seme-alaben pantalla sortak edo pantalla taldeak esango dugu. Zailak deitzen dizkiona sistemak. Ze begira, nik hemen dauzkat guzti horiek, ikastaroz ikastaro, eta gero dauzkat taldeka ere. Bai, ni oraintxe aukeratu detena hause da, DBH bat F, zuek zuen seme-alabena euki beharko zenukete, eta horren arabera, hemen ikusi beharko zenukete zuen seme-alaben pantalla. Bai? Hau da, zuek gain begiratzeko daukazuen gailuaren pantalla ikusi beharko zenukete. Bai? Bale, Javier jartzen dit, zuzenean seme-alabena ikusten dutela eta sailak ordunez. Bale, ordun. Zuek zuzenean hor ikusten dituzue, eta hemen kontrol panel hontan, ordun, pantalla horiek ikusiko dituzue, zuen seme-alaben pantallak ikusiko dituzue, eta gero fijatze baldin mazate, pantalla horien gainean dauzkagu botoi sorta batzuk. Alde batetik dauzkagu 4 botoi hauek. Horiek izango diala guk gehien ibiliko ditugunak, eta eskubitara dauzkagunak dira irakasleek, lehen esan dizudana, irakasleek gehiago erabiltzen dituztenak, naiz eta guk ere hor zerbait egiteko aukera eukiko dugun. Bai, nolabait eta olako ezberdinketa nagusi bat egiteagatik edo orokor bat egiteagatik, ezkerraldean dauzkagun 4 botoi hauek dira guk pantailaren erabiltzaile horren gaineko informazioa lortzeko. Hau da, nik jakin nahi dut zein zertan ari diran, edo zein da oraingo egoera erabiltzaile batena, edo gure seme-alabena, alegia, eta eskubian dauden beste botoi hauek dira hoien gainean nolabaiteko eragiketa batzuk egiteko. Bai, guazen lehenengo ezkerraldeko botoi hauetara. Nik hauekin, lehenengo eta behin, egin berdet, pantalla bat aukeratu. Edo erabiltzaile bat aukeratu. Ni oraintxe bertan gainbegirale bezala nagoenez, ikusten dezue, nola esaten didan, ezin dudala dispositibo hau kontrolatu, ze azken finean da ikasle batena, eta honezkeo, ez da nire seme-alaba, ikasle batena da, eta honezkeo nola eskolaz kanpo gauden, niri ez dit oraintxe usten, ez zer egiten, eskolako ordutegitik kanpo gaudelako, baina zuen kasuan ikusi beharko zenukete zuen seme-alaben pantalla. Pantalla hori ikusi liteke, nolabait txikituta edo bestela, nik emate baldin badiot hemen txintxetaren botoi honi, ematen baldin badiot, botoi hau egiten da, zabaldu. A ber, egiten didan. Zabaldu edo murriztu egiten du. Desaktibatuta nola daukaten, ezin dezute ikusi, baino horrek egiten du pantalla zabalago ikusi edo bestela miniaturan bezala ikusten da. Bai, a ber, dira besteak. Bale, ados. Lehenengo botoi hau da, dauzkatzuen pantalla guztiak selekzionatzeko, hautatzeko, edo ez. Berriro esango dizuet, irakasle batentzako oso erabilgarria da, pantalla asko edukitzen ditulako, zuen kasuan, banan-bana juntzinezke sakatzen edo ez. Bai, eta gero, ezkerreko beste biak dira, nik lehenengoari hemen mapamundiaren itxura daukan, botoi honi ematen baldin badiot, begira ezazue, ateatzen diala 4 aukera bezala. 4 aukera hoiekin aukeratzen dut nik pantalla bakoitzaren behekaldean agertuko den informazioa. Bai, hau da, azken jarduera baldin bada, jarriko dut pantalla bakoitza, noiz eukidun, ni pantalla ari naiz esaten, baina pantalla esaten ari naizenean, noski, esan nahi dut ordenagailu bat, dispositibo bat, zuen seme-alaben kasuan, Chromebooketaz ari gea. Bai, orduan, Chromebook bakoitzak, azkeneko jarduera noiz egin du. Eta jarriko dizue, orain dela ordu bete baino gutxiago, orain bertan ari da, orain dela 5 ordu baino gutxiago, edo ez dakit noiz. Bai, orduan, azken jarduera ematen baldin badiot, ikusiko genuke pantalla bakoitzaren azpian, gailu hori azkeneko aldiz noiz erabilia izan dan. Bai, web iragazkia ematen baldin badiot, hoi izango da, oraintxe bertan gailu horrek zein iragazki edo zein filtro daukan aplikatuta. Eta hor ikusiko zenukete, gero haituko gea, sakonduko dugu pixka bat iragazkien inguruan, baina horre eukiko zenukete zein iragazki daukagun aplikatuta ordenagailu horretan.
Bai, beste horren beste, YouTubeko iragazkien inguruan. Bai, ni sakatze baldin badiot, gailu bakoitzean ikusiko dut zein YouTubeko filtro edo iragazki daukat aplikatuta. Eta kamarari ematen baldin badiot, esango dit, ea, gailu horrek kamera oraintxe blokeatuta daukan edo ez. Bai? Ordun, lehen esaten nizuen bezala, da gailu bakoitzeko, pantalla bakoitzeko, miniatura bakoitzeko, erakustea, noiz izan dan azkeneko jarduera, zein web iragazki daukan aplikatuta oraintxe, zein YouTubeko iragazki daukan aplikatuta, eta kamera gaituta daukan edo ez, aktibatuta daukan edo ez. Bai, orduan, hori informazioari dagokionez. Beste botoi hau ere, da, nik hautatutako gailuaren gaineko informazioa ikusi nahi baldin badet. Ta ze informazio da, gailu horretan izan den jardueraren inguruko informazioa. Ematen baldin badiot hemen, ikusiko dezute, hau gainetikan ikusiko dugu, ze hor sakontzeko aukera pila badaukazue. Ani naiz, gailu baten inguruan, eta ikusi dezaket, txosten orokorra. Eta begiratzen baldin bazue, pixka bat gainetikan, zein web horriak ikusi dira, nun haitu dan, YouTubeen inguruan ere beste horren beste, noiz ibilidan, zein ordutan, zenbat eskaera egin ditun, tararan. Ez dut hemen gehiagi sakonduko, ze azken finean informazioa besterik ez da, eta hemen inberko genukena izango litzake. Sartu eta ikusi gailu horietan zenolako jarduera izan dan. Bai, dauzkagu, ordun, orokorra, YouTubekoa, hemen baitare olako datu estadistiko batzuk eta, badauzkagu hemen, salseatu pixka bat, eta gainera daukagu baita ere nolabaiteko iragazkia, nolabaiteko filtro egitekoa, zen nahi dut ikusi, ea noizko jarduera aztertu nahi deten. Baita ikusten dezute, gaur, atzo, azkeneko ez dakizen bat egunak, ez dakizen egunetik, ez dakizen egunetara, jartzen dezu egun hasierako eguna, bukaerako eguna, hasierako ordua, bukaerako ordua, eta hemen baita ere, dena ikusi nahi deten, bakarrik baimenduta zegoena, edo bakarrik blokeatuta edo itxita zegoena. Bai, hau da, ikusi dezaket, nik gailu horietan egin diran saiakerak eta blokeatuta edo itxita topatu dituzten saiakerak ere ikusi ditzaket. Bai? Eta gero, zenba zerrendatu nahi dituzut. Honek ez dauka olako, misteriorik. Bai, ordun, esan dakoa, lau botoi hauek. Eskubitik hasiko naiz, hau, elementu guztiak, pantalla guztiak, gailu guztiak hautatu edo ez, hau, handiago ikusi edo miniaturan ikustea, hirugarrena, informaziorako, hemen nolako grafikoa edo ikono hori daukana, eta bestea, oantxe kamararena daukadalako, baino hemen aukeratu miniatura bakoitzean, pantalla bakoitzean, zein informazio mota nahi deten ikusi, €1. Bai, orduan, hori beti hor, presente eukiko dezute. Bai, orduan, nik honekin ja, ikusi dezaket, pantalla bakoitzaren edo gailu bakoitzaren gaineko informazioa. Oain, guazen pixka bat sartzea, nik nola bate, oain arte esandakoarekin, gauzak jakin egiten ditut, informazioa jasotzen dut. Baino nahi dut, baita ere, nola bate, nik neuk erabakiak hartu, edo nik neuk, nola bateko eragiketa batzuk egin, hau da, pasar a la acción, nola bate esateko. Bai, bale, orduan, jungo gea berriz ere, hemen, menu nagusira, ezkerreko zutabe hontara, eta hemen konfigurazioan, lehen osartu gea hemen, nire kontua deitetan hontan, eta orduan dauzkagu iragazkiak. Eta iragazkiak aukerari sakatuz geho, ikusten dugu ditugula bi iragazki mota. Alde batetik, navigazioaren iragazkiak, eta bestetik, YouTubeko iragazkiak. Bale, hasiko gea lehenengotik, eta da navigazioaren iragazkia. Eta emate baldin badiot, azalduko zaizkit hemen 3 iragazki. Kusten dezue, bata beltzez, bestea gorriz, bestea berdez, 3 iragazki. Bata da, adinez nagusikoen zako, informazioa edo edukia dana blokeatzekoa, blokeo erabatekoa, gorriak esan nahi du blokeo erabatekoa, eta iragazki nagusia da nola batxe ikastetxeko administrariek erabaki dutena aplikatzea. Bai, orduan, ez gea utxetik hasiko. Ikastetxeak erabaki du
erabaki du iragazki mota bat, eduki batzuk filtratu ditu nolabait esateko, hau da zer onartzen dugun eta zerrez, eta guzti hori ikuste baldin badezue jartzen du jabea sistema da. Hau da, hau IMT Lazarus aplikazioaren barruan egongo balitz bezala konsideratu behar dugu. Bai? Eta hemen gainera daukazue, eskubitara dauzkatzue bi botoi. Alde batetik daukazue informazioarena eta bestetik daukazue kopiatzearena. Kopiatzearen ez izango litzake? Kopiatzearen izango litzake iragazki hori bikoiztea eta iragazki horren gainean nik neuk aldaketak egitea. Bai? Nik sortu dezaket iragazki bat, eta esan, haizu, nahi dut nik iragazki nagusia kopiatu, ematen diot botoi honi, eta ardun, beste jarriko diot kopia harteagatik, tik berdeari eman behar diot. Hau importantea da, naiz eta web aplikazio bat izan, askotan webean ohituta gaude, nik zer dakit, edukiak sortzen ditugunean edo testu bat idazten dugunean, gauzak automatikoki gordetzen juten dirala. Hemen ez, hemen aldaketa batzuk egin orduko, beti eukiko dugu eskubitara, hemen tik berdea, labaiteko okei hori, geroago aldaketa horiek, informazioan aldaketa horiek gordetzeko. Erregistratuta gelditzeko nolabait. Vale, orduan, kopia deitu diot, eta begiratu, hau da, arrakasta, hau da, informatzen dit, kopia hori ondo sortu dala, eta hau izango da, nik oraintxe kopia iragazki horren ezarpen guztiak, edo ezaugarri guztiak. Bai? Hau izango litzake modu bat. Oantxe, ez naiz hemen sartuko, zen nahi dut beste modu batera ere sartzea. Orduan, berriz ere ezkerretara joango naiz navigaziora, navigazioa deitzen den iruzkin sorta ontara, eta hemen ikusten dugu nere kopia iragazkia sortuta dagola. Nere kopia filtroa sortuta dagola. Jabean ineu naiz, eta begiratu hemen, dauzkadala aukera gehiago. Daukat alde batetik arkatzarekin aldaketak egiteko aukera, daukat hau ere bikoiztekoa edo daukat ezabatzekoa. Oraintxe bertan ezabatu ingo dut, gero beste bat sortuko dugu, beste modu batera ere. Orduan, lehenengo iragazkia kopiatu dezakegu, bikoiztu dezakegu, aldez aurretikan dauzkagun batzuekin. Batez ere, utxetikan ez azteko. Bai? Bako izan ateako zait, eragiketa ondo egindan edo ez, eta berriz ere, banatorrona. Bale. Pixka bat ikusteko, orain, pixka bat ikusteko, zen olako iragazkiak edo filtroak dauden sortuta honezkero. Bai, nik uste hemen garrantzizkoena dala iragazki nagusia. Esan da bezala, da nolabaite berez zuen semen jarduerai, seme alaben jarduerai aplikatze zaiena. Ematen baldin badiot hemen botoi honi, informazioaren botoiari, berriz ere hona sartuko gea, lehen haitu gea, nik kopia egindetanean nire kopiaren ezaugarriak edo nondin orakoak ikusten, orain informazioaren botoiari ematen baldin badiogu, berdin ikusten dut hau hemen. Bai, orduan, pixka bat hemen, lau atal dauzkagu. Lehenengoa, kategoriak. Eta hemen kategorietan ikusten dugu zein kategoria dauden onartuta, zein kategoria dauden blokeatuta. Bai? Eta orduan, gorriz eta ken batekin daudenak, horiek blokeatuta dauzka zea honek, iragazki edo filtro honek. Bai? Hoxe, Javierrek esaten duen bezala, pixkanaka ere hori eguneratzen juten gea. Ados, orduan, hemen dauzkat kategoria guzti horiek blokeatuta, ze nolabait gure seme alabak interneten sartzen diranean, nabigatzailean sartzen diranean, eta webgune eta web horri ezberdinak ikusten dituztenean, webgune edo web horri horiek daude nolabait etiketatuta, eta bakoitzak dauka kategoria bat. Bai, orduan, debekatutako edo blokeatutako kategoria baten barruan baldin badaude, horiek ezingo dituzte ikusi. Onartutakoak baldin badira, bai. Eta gero daukagu hemen importantea, batez ere gure iragazki personal egiten dugunean, eta gero hori ere egingo dugu, daukagu hemen zailkatu gabeak. Hau da, inungo etiketarik, inungo kategoriarik ez daukatenak, zeingo dugu? Normalean izaten da, haizu, bazpare blokeatu. Ze, karo, etiketarik ez baldin badaukate, kategorizatuta ez baldin badaude,
ze eduki mota daukate horiek. Horiek ere, ezingo genuke jekin, orduan, askotan egiten dana da, bazpa ere, horiek blokeatu. Bai, orduan, lehenengoa da, kategorien araberakoa. Bigarrena, hemen goien ematen diot, hemen, domeinua jartzen duen, atalontara jungo gea. Domeinuetan, eta hemen, ja ikusiko duzu hemendik aurrea, urrengo hiru fitxak edo urrengo hiru atalak oso berdintsuak dirala. Alde batetik daukagu baimendutakoak, eta jartzen du gaina parentesi artean. Zerrenda txuria. Zer da zerrenda zuria? Zerrenda zuria dira onartzen ditudan salbuespenak. Bai? Hau da, kategoria hauetan onartuta ez daudenen artean, kategoria hortakoak izan arren, nik onartu nahi ditut. Eta hemen, baina badauzkatzue batzuk, asko, begiratu, mordua daudela, eta hemen daukagu bilatzaile bat. Aizu, jakin nahi den nik adibidez, Facebook badagon zean, zerrenda txurian. Facebook, sakatu dut Facebook, begira, bai, Facebookeko grafikoena, bai, hori onartuta dago. Bai, zerrenda txurian dagoelako. Eta beste horren beste, borratu ingo dut, eta berriz ere denak atako zaizkit, eta eskubitara, hau da, atalau bitan banatzen da, vertikalki bitan banatzen da, ezkerreko zutabean daude, zerrenda zuria suposatzen duten salbuespenak, eskubitara daude, zerrenda beltza. Hau da, naiz onartutako kategoria batei dagozkion web horriak izan, nik hoiek blokeatu nahi ditut. Hoiek zerrenda beltzean sartzen ditut. Bai, hemen batzuk badaude, begira, ask.com. Ask.com ez dakitze kategoriakoa dan, baino naiz eta onartutako kategoria batekoa izan, ask.comen ezingo dute sartu gure seme-alabek. Bai, gainera, daukagu oso tresna baliagarri bat honetarako, dena hemen goien daukagun hau, begira botoi hau, goien eskubitara, bideo web test. Bai, nik honi ematen baldin badiot, hemen daukat aukera, edozein helbide nik sakatu jakiteko oraintxe daukadan iragazkiekin onartuko litzaken edo ez. Adibidez ikusiko dugu, hor ikusi dut salbuespen bezala zerrenda beltzean dagola, ask.com. Ez? Ematen dioz ask.com eta hemen daukagu egiaztatu botoia. Bai? Egiaztatu botoiari eman ezkero, aterako zait. Kategoriaren arabera, berde, hau da, aurrera. Itzan arabera, baino domeinua blokeatuta dago. Beraz, blokeatuta. Nere seme-alabek ask.comen ezingo lukete sartu. Eta blokeo eta iragazki nagusia euki ordez, blokeo aukiko bagenu, noski blokeoa badakigu, baietz ezta, baina probatuko dut baita ere, blokeoa egiaztatu ask.com blokeoa iragazkia aplikatuta. Ematen diot eta noski hau ere blokeatuta. Bai, demagun, ez dakit, egunkaria, berria.eus. Bai, demagun jartzen detela berria.eus. Ni jakin nahi den nire seme-alabek berria.eus web horria ikusteko aukera edo baimena badaukaten. Blokeoari dagokionez, egiaztatu? Ez, blokeoa baldin bada, ez. Baina iragazki nagusiarekin, egiaztatu da ber, hau bai, honekin onartuta dago. Bai, berria.eus onartuta dago. Orduan, hemen sartu ditzakezu eta probak egin. Aizu, ni jakin nahi dut, nire ikasleek hau ikusi dezaketen edo ez? Nire ikasleek, zuen kasuan, nire seme-alabek. Bai, hau ikusi dezaketen edo ez? Orduan, oso erabilgarria. Aterako nahi zemendikan, kanpoan sakatuta nahikoa da, baina gogoratu, hemen goien eskubitara, bideo eta web test aukera. Bai, jarraiten dut, iragazkiekin. Domeinuak alde batetik, eta gero dauzkagu URL-ak, hau da, estekak, helbideak, zuzenean, ja konkretuak. Ez da nik jartzen detela, ask.com baizik, eta hemen jarri dezakezu, ja, helbide luzea, ja, askoz ere zehaztuagoa. Ez litzake domeinu bat izango, baizik eta URL konkretuak. Baina ikusten dezute, itxura berdina dela. Bai, alde batetik daukagu zerrenda zuria, hau da, berez ikusiko ez litzakena,
nik ikustea nahi dut. Bale, orduan zerrenda zurian sartzen dut. Zerrenda beltza, kontrakoa. Berez ikusiko litzakena, nik zerrenda beltzean jartzen dut, ezin ikusteko. Bai? Eta azkenik, hitz sueltuak, nola baita esateko. Bai? Hau da, ze hitz ez ditugu non hartuko bilaketak egiteko garaian, edo zein hitz baimenduko genituzken, edo zeintzuk blokeatuko genituzken, betikoa. Hitz baimenduak zerrenda zuria, hitz blokeatutakoak zerrenda beltza. Bai? Bale, berriz ere berdina diot, oantxe egea iragazki nagusiarekin. Bale, nik ikusten dut, edo nik ikusi baino gehiago, segurazki horrelako kasuetan izaten da, haizu, nire seme alabak, esaten dit, haizu, eske nik sartu nahi dut ez dakinun, eta ikastetxeko filtroak ez dituzten. Bai? Ados, ez baldin badizu usten, eta nik nolabaiteko salbuespen bat egin nahi baldin badet hori utzi alizateko, edo alderantziz. Nik ikusten dut, zu gehiegi sartze zehala, ez dakit zein web horritan, ikastetxeko filtroak usten dizu, baina nik ez den nahi horren beste hor sartzea, orduan tarteka nahi dizut hori nolabait blokeatu edo ukatu. Bai, orduan, ze aukera daukagu, berriz ere navigazioaren ator, hemen ere leheno haitu gea, eta orain sortuko dut filtro berri bat. Bai? Ikusten da, hemen filtro berri bat daukadala. Eta sortuko dut filtro berri bat, alde batetik izena jarriko diot, Andoniren filtroa asteburutarako. Bai. Edo nik zen nahi dut. Zuek jarri izena, nahi dezuena. Eta begiratu, lehen kopia egiteko aukera ukideun bezalaxe, hemen daukazu baita ere zure filtro berria, utxetik hasteko aukera, konfigurazio utxak da, dena onartuta egongo dela, eta zuk zeuk jumarko dezu dena pixka bat gehitzen, edo aukera berriak zehazten. Bestela, IMT Lazarus aplikazioak gomendatutakoa, edo bestela ikastetxeak gomendatutakoa. Bai, nik hemen gomendatzen dizuet bitako bat hartzea, areta gehiago. Esango nizueke ikastetxeak gomendatutakoa hortikan astea, eta hortikan zerrenda zuria edo zerrenda beltza osatzen jutea. Nik honi tik berdeari eman, esan bezala, beti eman berdiogula, eta hemen azaltzen da, lehengo, filtro nagusia, iragazki nagusia, hemen daukagu. Bai, demagun, lehen esan dizu dana, hemen dauzkagu domeinuak, dauzkagu URL-ak, dauzkagu ikusten, iragazkia, filtroa, berdina da. Ados, orduan, honezke hoia, nola sortuta daukadan filtro hau, lehen konturatu gea, ask.com etziola sartzen uzten. Zerrenda beltzean zegoela, ezta? Maniko hain ematen baldin badiot, hemen domeinuetan, ask.com hemen dago. Bai? Nik nere filtrorako, ze nere izenean sortutako eta nik neuk sortutako filtro edo iragazki personala danez, ask.com kendu egingo dut. Hortikan kenduko dut, eta ja, hortikan kendu egin dut. Hemen ere noski probatu dezaket, eta oraintxe probatuko dut, haizu, ask.com iragazki nagusia aplikatuta, egiaztatzen baldin badet, blokeatuta dago. Ask.com blokeoaren iragazkia aplikatuta, blokeatuta dago. Baina ask.com eta orain ikusi hemen azaltzen dela nere filtro personala eta bat baino gehiago ekiko banitu hemen denak azalduko liake, nik nere filtroa aplikatuta, hau egiaztatzen baldin badet, esango dit, hau baietz. Ask.com baimendua dagoela nerearekin. Berriz ere ikusteko. Iragazki nagusi aplikatuta, egiaztatzen baldin badego, esango dit, honekin egiaztatu eta honekin blokeatuta dago. Baina nerearekin zerrenda beltzetikan kendutetan ez? Ez. Bai, guazen beste adibide bat jartzea. Gaur egunean daukagu euskarazko eduki pila bat dauzkan onlineko plataforma,
dakit ezaguten dezuen, primeran.eus. Bai, primeran.eus, ordezkatzue zea, pelikulak, filmeak, seriak eta asko euskeraz daude. Bai, Euskal Telebistak sortutako zea da, plataforma bada. Bale, iragazki nagusiak, hazen ikustea. Egiaztatuta, blokatuta dauka. Gaina, arrazoia ere ematen dit, Ikuste baldin badezue, hemen gorriz jartzen du. Blokatutako kategoria da. Bai, telebiste irratia. Ordun, iragazki nagusiak hori blokeatu iten du. Ados, ze egingo dut. Teako naiz kanpora, eta nire filtroan nagoela, domeinuetan jarriko dut, zerrenda txurian jarriko dut, primeran.eus. Eta hemen, gurutze berdeari eman da, gehitu egingo dut, horretara. Bai? Zenik nahi dut, primeran.eus ikusalizatea. Beste aukera zein izango litzake, askoz orokorragoa izango litzake, ni hemen kategorietara jutea, eta hemen bilatzea, telebista irratia, ez dut ikusten ez da nundagon kategoria, baina, bueno, izango litzake, hemen nu batzen behar du kategoria horrek, eta izango litzake onartzea, begira hemen. Telebista, honesegatik, primeran.eus, kategoria hau blokeatuta dagoelako, ezin izan dugu hori ikusi. Hau aktibatzen duzu, baina orduan kategoria hortan dauden guztiak ikusteko aukera, eukiko luke nire seme-alabak, edo bestela, egiten ari naizen bezala, salbuespen bezala, zerrenda zurian jarri dut primeran.eus. Bai? Ona baldin manator, oain emango diot, berriz, primeran.eus iragazki nagusiarekin, egiaztatu, blokeatuta dago. Telebista irratia dalako. Ados, eta nire filtroarekin, ematen baldin badiot, baimenduta. Zergatikan, zerrenda zurian sartu detalako. Bai? Onaino jarraitzen diazu, ezta? Ez detolako, a ber, join, bai, primeran, tengabe, klasean, ikusteko, bale. Ikusten dut, olako galderaik ez detola ikusten, jarraituko dut orduan. Ados. Kanpora ateratzen naiz, garbi dago, bueno, hemen URL-ak esan dizuet, eta zeak. Orduan, hauek, navigaziorako edo web navigaziorako iragazkiak edo filtroak diranak. Beste horren beste, YouTubeko filtroak. Hasiera baten hori, begira, hau, zea, noizpatxe ni hemen probak eginda, baina kendu egingo dut, ze zuek berez, ez dezute inungo filtrorik eukiko, eta hemen ere, nolabaiteko interfazea berdina da, oda, berri bat sortu beharko dut, eta jarriko dut, nire YouTubeko iragazkia, noizpatxe izen hau ere jarri diot, bai? Hori jartzen dut, ematen diot hemen tik berdeari, eta badaukat iragazki berri bat. Eta hemen ere, navigaziorako edo web iragazkietan bezala, dauzkat atal ezberdinak. Lehenengo, izena, eta gero, murrizketa orokorrak. Murrizketa orokorretan daukagu, alde batetik, aplikazio osoa blokeatzeko, baina ikusten dezute hemen Appleen eta Androiden funtzionatzen dula, helduentzako edukia blokeatzekoa oroar, eta gero, aukera guzti hauek dira, niretzako oso interesgarriak dira, ze dira YouTubeko erabiltzaile baldimazate eta noizpatxe sartu baldimazate, badakizue ateratzen dirala beraiek proposatutako bideo pila bat, kanal pila bat, publizidadea. Orduan, daukazu nolabaiteko, ez dakit nola esan, tentazio guzti horiek kentzeko aukera. Hau da, YouTubeen sartuko naiz, nik neuk bilaketa bat egin eta nik neu nahi dudan bideo bat ikusteko. Ez YouTube beak eskaintzen dizkidan beste aukera guzti horiek ez ditut ez da pistan ere eukiko. Bai, pixka bat ere ikusten duzue aukera pila bat daudela, eta hemen ere lehen esan dizuedan bezala, pixka bat salseatzeko aukera badaukazue, eta jun ikusten ze aukera dian guzti horiek. Hemen kategorietan, kategoriak berdin, baina guzti hau noski bideotera, YouTubeko bideotara aplikatuta. Bai, pardon,
zuek erabaki, zer bai, zer ez, zer egiten dugun. Hale, hitzak eta esaldiak, zerrenda zuria, zerrenda beltza. Hau da, YouTubeen gaudela bideo bat bilatzeko garaian, eta bideo baten deskribapenaren barruan, zein hitz onartzen ditugun, zein hitz ez ditugun onartzen. Bai? Orduan, egin dezakegu, zerrenda zuri bat sortu, edo zerrenda beltz bat sortu. Beti ere, gogoratu, dala, alde batetik dauzkagu kategoriak, orduan, kategori horietara egokitzea nahi ez degun bideo bat salbuespen bezala jarri nahi degunean, karo, nik jartzen baldin badet, daukat blokeatuta autos, baino ez dakit ze bilaketa nahi dut egitea, eta ez dakit, hitz bat, lasterketa zerrenda zurian, karo, kotxeenak denak debekatuta egongo dira kategoria hortan daudelako, baino nik lasterketa hitza onartuta nahi dut, bale, bardun hemen sartzen dut, nahiz eta zean gero kategoria horrek debekatuta euki. Bai, beste horren beste kanalekin, YouTubeko kanalen zerrenda zuria eta zerrenda beltza, hemen kontu zibili behar dugu kanalen helbideak zuzen jartzeko garaian. Bai, hau da, hemen ikusten dezue baliozko formatuak zeintzu diran, eta hortara egokitu behar dugu. Osea, batzutan, sartzeko garaian, bakaso kopiatzen ditugu, eta HTTPS igual ez dugu jartzen, edo horrelako arazoak izaten dira. Bai, baina badaukagu aukera hori ere. Eta baita ere, daukagu, ez kanalak, baizik eta bideoak zehatzak. Eta bideoak ere, hemen, erne, ze ez da bideoaren helbide osoa jarri behar. Baizik eta YouTubeko bideoek denek URL nolabaiteko patroi bati jarraitzen dioten URLa daukate, patroi bati jarraitzen dion esteka bat daukate, eta bakarrik behar dugu bukaerako identifikatzailea, bukaerako kodigo hau, ez? Kode hau bakarrik jarri beharko genuke. Hemen ondo, nik uste nahiko ondo adierazita dagola, ez dela esteka edo helbide osoa jarri behar. youtube.com ez dakize bakize, ez bakarrik bukaerako kodea. Zerrenda zuria eta zerrenda beltza. Eta hemen ere berdinean gaude. Hau da, nik YouTubeko bideo bat baldin badaukat, eta hemen sartze baldin banaiz, eta hemen YouTubeko bideoetan, hau da berriz ere, azkarregi noan, hemen konprobatu nahi dut, nik aplikatutakoarekin zein bideo ikusi liteken edo ez. Orduan, YouTubeko bideotara jute baldin banaiz, hemen ematen diot, eta daukat, bideo hau, ez dakit ez da zein esteka dan hau, defekto sarri diana, hoxe bea. Bai, haizu, ikastetxeko zearekin, iragazkiarekin, filtroarekin, egiaztatu, hau ikusuko luke, bai, hau begira da, Lazarusen berea da. Bai, blokeoarekin, egiaztatuko dugu, ez blokeoarekin ezingo litzake ikusi, blokeatuta egongo litzake. Eta nere YouTubeko iragazkiarekin, egiaztatuko dugu, eta hau ere baimenduta. Demagun, nik ikusietela bideo hau, eta zentzuriko antxe egingo detena, kasu konkretu honetan esan nahi dut, azken finean, aplikazioan nola da bilen azaltzen duen bideoa da, baina kopiatu egingo dut, emango diot kopiar, eta aterako naiz, eta nik hau, bideo hau, jarriko dut nire zerrenda beltzean. Nire iragazkiaren zerrenda beltzean jarriko dut. Emango diot hor, pegar, eta orain hemen gehitzen dut, eta ikusiko zuen nola orain nire zerrenda beltzean dago. Bai, nire zerrenda beltzean bideo hori badago. Berriz ere jungo naiz nire test ontara, eta esango diot, haizu, bideo hau nire iragazkiarekin egiaztatu, ez blokeatuta dago. Bai, ikastetxekoarekin ez, berdearekin ez, baimenduta dago, baina nereakin orain, zerrenda beltzean jarri detan ez, blokeatuta dago. Bai, ikusten guzti hau, ikusten dala. Orduan, aterako naiz hemendikan. Eta voltatuko naiz nire kontrol panelera. Eta kontrol panelean, ze aukera daukat. Hemen dauzkagu botoi hauek eta esan dizuet dirala nolabaiteko ekintzak. Eta hemen dauzkat nire seme-alaben ordenagailuak. Orduan, aukera daukat, ordenagailu bat hautatu, eta esateko zein iragazki nahi deten aplikatzea. Bai, berdea ikastetxearena, gorria dena
blokeatuta, bakarrik whitelist, euskeraz aukeratzen dugunean gauza batzuk itzulik gabe daude eta inglesez ateatzen dira. Zerrenda zurian daudenak bakarrik, blokeo osoa da, dena zeharo blokeatuta ongo dela, edo nere filtroa. Hau da, zure seme alabaren ordenagailuari zein filtro, zein iragazki aplikatu nahi diozu. Hemen dauzkatzu, web iragazkiak, bigarrenean da zein YouTubeko filtro dauzkatzun. Bai, hirugarrena da, kamera ez gaitzea, baino horrek funtzionatzen du bakarrik nabigatzailearekin, eta ez da euneko segurtasunarekin. Eta ja, besteak gehiago dira irakaslek erabiltzeko, zeia da edukiak partekatzeko baino gehiago, beraien ikasleei, beraien ordenagailuetan, nolabait behartzeko eduki batzu jartzea. Web horri bat, edo imprimaki bat, formulario bat, edo analakoa. Hori irakaslentzako. Baina zuek ere hori egin dezakezue. Bai? Aplikatu nere seme alaben ordenagailuari, nahi diot aplikatu, web iragazki bat, web filtro bat, YouTubekoa, edo nik uste toiekin nahikoa dezuela. Bai, orduan, hauekin ja ez da informazioa, lehen esaten nizuen bezala. Hemen ja, zerbait eragiketa bat egiten dugu eta zerbait aplikatzen diegu hautatutako ordenagailuei. Bai, gure seme alaben ordenagailuei. Eta, bukatzeko, nik uste ja, gelditzen zaidan, azkeneko olako tresna, da, berriz ere konfigurazioa baldiman ator, dauzkagu zereginak. Zeregin hauek zertarako dira, nolabait eragiketa hauek automatizatzeko. Bai? Bai, ez da? Orduan, nik demagun nahi dio dala aplikatu filtro bat nere seme alaben ordenagailuari, baino filtro hori gau ez adibidez. Haizu, nik gabez, ez den nahi ordenagailua erabiltzea ordu batetik aurrera. Bai, orduan, nik zereginari ematen baldin badiot, daukat, berria sortu. Eta orduan jarriko dut. Ordenagailua desaktibatu deituko diot. Ez dakit oso zuzena dan, baina deituko diot ordenagailua desaktibatu. Bai? Eta emango diot tik berdeari, eta sortuko dut zeregin bat. Zeregin automatiko bat. Bai? Lehenengo eta behin, horrela ditzen da. Ordenagailua desaktibatu. Nahi izan ezkio, izen aldatu dezaket. Bigarrena, zeni edo nori aplikatzen zaio. Bat ere ez, baina nik hemen daukat, haizu taldeengatik edo gailuengatik. Egia esan hemen ere, zuen seme alabenak eukiko dituzue bakarrik, eta ez dakit ze aukera, nik uste gailuengatik bakarrik azalduko zaizuela, zuen seme alaben ordenagailuak gero horri aplikatu ahal izateko. Bai, demagun nik taldeengatik egingo detela, eta demagun aplikatuko dio dela, nik irakasle izango baniz bezala, DBH bat F txingudi taldeari osorik. Bai, hemen jarri dut, eskubitara, baina talde guztia dauzkat, eta horrekin egingo nuke. Bai, orduan, aplikatuko diot automatikoki zeregin hau, nik hautatutako talde horri. Bai, zein egunetan eta zein ordutan. Demagun nik gauez nahi detela hori egin, orduan jarriko diot, haizu, izango da egunero gaueko 11etan. Gaueko 11etatik aurrera, kitxo, ez den nahi ordenagailua. Egunero, edo aukeratzen dezu zein ordutan, eta aukeratu zein egunetan. Bakarrik, lan egunetan ordutegi bat jarriko diet eta asteburuetan beste ordutegi bat, orduan inbarko zenuke filtro bat baino gehiago sortu. Bat asteburutarako, bestea lan egunetarako. Hoi, barkatu, filtroa baino gehiago zeregin bat. Bai, eta gero, izango litzake, bale, talde honi, edo talde hontan dauden ordenagailuei, gabeko 11etan, egunero, aplikatuko zaie, zein nabigazioko iragazki, zein filtro. Blokeo osoa. Gabeko 11etatik aurrea, blokeo osoa. Eta YouTubekoa,
beste horren beste, dena blokeatuta. Eta kamera ezgaitua, desaktibatuta. Eta pantalla blokeatuta, nahi izan ezkero bai, edo ez, zuek ikusi. Erabateko blokeoa nahi baldin mazue, erabateko blokeoa. Edo akaso nahi dezue, ez bakarrik nahi dut, ez dakit zein ordutan, arratzaldez ja bakarrik nahi dut, ikastolako filtro eukitzea gutxienez sortzirak arte, sortzirak arte etxeko lanekin behar dituzte. Bale, eta gero sortziretatik aurrea desektibatiko diot, askatasun gehiago emateko, edo nik zer dakit, zuek erabaki. Bai, kontua zein da, nik honi ematen baldin maiot, eta oain eman, hemen importantea da, aktibatu egin behar dut honi. Bai, hau da, nire seme alaben ordenagailua desaktibatuko da, egunero gaueko amaiketan, desaktibatu nik horrela deitu diot, baina azken finean da desaktibatzea, ze iragazki filtro guzti horiek aplikatuko dira. Bai, nik honi ematen baldin badiot. Honezkeo badaukat. Eta nire seme alabei, berriz ere ona zereginetara baldin manator, nire seme alabei egunero, ikusi hemen, ez da helen aste artea, egunero, eta daude, gabeko amaiketan, guzti horiek aplikatuko dira. Hemen dauzkaten botoi hauek dira, botoi lehenengoa da editatzekoa, bestea da aktibatu edo desaktibatu, ez baldin badet nahi hori ez da batu nahi, baina hor daukat, aurrerago aktibatu nahi baldin badet, hau da berrabiarazi, berriz ere zerotik astea, hau da kopia bat edo bikoiztea, berriz ere bat utxetik hasi ordez, bikoiztu ite baldin badezu, eta gero aldaketa batzuk, edo esabatzea. Bai, noski, hemen gero, ze interesatze zait? Interesatze zait, honen kontrakoa egitea. Hau da, hau izango da, gaueko amaiketan, hau aktibatuko da, baina hain sortuko dut beste bat, berriz ere, ordenagailua aktibatu deituko diot. Bai? Eta kasu hondan ze izango da? Ba berriz ere berdina, nire talde berdinei, berriz ere hain naiz, taldetara noa, talde berdinari, hemen kontu euki berdegu, talde berdinak aukeratzen ditugula, zelen desaktibatu ditugun guztiak automatikoki aktibatu ingo ditugu. Bai, eta bain, voltatzen aizona, eta esaten diot, aizu, gabeko amaiketan, dena desaktibatu egiten da, goizeko sortzietan, egunero noski, bestea jarri baldin badet, hau da, bestearen kontrakoa jarri nahi baldin badet, aizu, navigazioaz izango da, ba navigazio, ikastetxekoa, berdea, edo bestela jarri dezakegu, ez, nere filtroa, Gusten duzu, eta YouTubekoa, baita ere, YouTubekoa nahi dut, nerea jartzea. Eta kamera, gaituta utziko dugu. Eta pantalla, desblokeatuta, bale, desblokeatuta. Bai, aktibatuko dut, eta honekin, onartze baldin badet, hemen tik beltzari eman da, tik berdeari eman da, hemen eukiko ditugu zereginetan automatikoki egingo direnak. Bai, goizeko sortzietan aktibatu egingo da, gabeko amaiketan desaktibatu egingo da, edo. Azken finean nik aktibatu eta desaktibatu izta, inaiz erabiltzen, ez dakit oso gokia da, baina espero dut ulertzea, ze azken finean esan nahi detena da, automatikoki goizeko sortzietan filtro batzuk aplikatuko dira, iragazki batzuk aplikatuko dira, gabeko amaiketan automatikoki beste iragazki batzuk aplikatuko dira. Bai? Bai jaiegunetan, bai, Javier jartzen du, bai jaiegunetan, bai asteburutan ere. Bai, hau da, begira, berriz ere, garbi ukitzeko. Nik erabakitzen dut, zein egunetan, zein ordutan. Berez egunero jarri dut, baina esan dakoa. Nik nahiko banu, hau bakarrik izatea, astegunetan, ba astegunetan. Noski, horrelako ezer jartzen ez baldin badet, asteburuetan ez dago inungo iragazkirik automatikoki. Nik neuk arduratu beharko nuke hori eskuz egiteaz, edo bestela beste zeregin bat berezia sortzea asteburutarako. Bai? Bueno, ez dakit zerbait horrela gelditze zaiten zintzilik, baino pixka bat, hori da komentatu nahi nizuena, honen inguruan. Esan dagoa, badakit ordu bete dala, sekulako bombardaketa da hau, eta gauza pila bat, hola, gainetikan ikusi ditugu,
Eta hasieran esan dizudana, gero zuen aldetik ere, nik uste salseatzen aterako itxuzuela aukera askoz gehiago. Baina batez ere nik uste saio honen helburua dala, lehenengo eta behin, zuek sartzea lortzea, pixka bat nola lortzen dezuten honeaino iristea, eta gero pixka bat olako errepaso azkar bat zer egin liteken aplikazio hau erabilita. Bai, eta gero aurrerago zuek gogoratzea eta esatea, kontxo, hau Andonirekin genuen saio hartan ikusi genuen egin zitekela, eta orduan salseatzen hasita, segurateako dezuela, eta gainetikan ikusi ditugunak, edo zuzenean ikusi ez ditugun beste aukera batzuk ere, aterako dituzue, baina nik uste funtseskoena ikusi degula, eta hoxe, gutxienez, gero guzti hau martxan jartzeko, lehenengo pausua emanda dago, eta hemendik aurrea, nik uste, zuen esku dena, bai? Takit, nik oraintxe, txatean edo zerbait jartze baldin badezue, ze gaina, claro, berandu hasi naiz eta bain berandu bukatzen ari naiz. Bai, erabilera denbora mugatu liteke, ana, zu jartzen duzu hori, baino inberko zenuke, zuk zeuk mugatu, ezin dana mugatu da denbora tope bat jarrita. Hau da, ezin dezuna egin da esatea egunero 2 ordu susten dizut eta 2 ordu baino gehiago egiten ditunean, ja nahi dut filtro bat aplikatzea edo, ez da horrela. Zuk zehaztu berdezu zein ordutan nahi dezun filtro bat aplikatzea edo iragazki bat aplikatzea eta noiz nahi dezun beste bat aplikatzea. Hau da, zuk zeu junbarko zenuke orduz hori zehazten. Ez dauka nolabaiteko kontadore bat honek. Ez du esaten daramatza 2 ordu orain aplikatu hau, zeia honezkeo topera iritsi da. Aukera hori ez dauka. Eta besterik, bai, holako beste galderak. Ez, orduan, oso ondo, orduan ikustet hemen utziko degula, eta, bueno, Javierren elbidea badaukazu eta berak nerea ere, orduan olako zalantzak edo baldin badauzkatzue, nik uste berak gehienak zuzenean seguru argitzeko gai badela, eta bestela berak neri ere luzatuko dizkit, eta aldegun neurrian lagunduko dizuegu. Bai? Besterik orduan espaldin badago, nik uste hemen txeutiko degula. Bai? Bueno, bukatzeko, nik neuk horrela egingo dut, hemen erabiltzailea dokazue, eta saioa izteko aukera, hemengo botoia, geziarekin, eta nik uste horrelaxe, hemen txutziko deluga. Bai? Bueno, mila esker, nire txapa hau aguantatzeagatik, eta beste bat arte. Venga, aio.